bigarrengo platera egiteko. Lehen da biziko izan da sugarria eta bigarrengoa. A ver. Zer dan? Zer egingo duzu? Ata ingo dugu laranjarara. Bera, ondo. Ba, osagaiak izango dizkizuet. Tipula gorria, porrua, laranja, azenarioa, atea, azukrea, maizena, gramanier likorea, aragizalda eta ardo beltza. Bale, ateari hasiera emango diogu, ezta? Oso ondo, martxan jarriko dugu. Zu martxan fuerten jartzen badiazu, olioa botako dugu. Bai. Ez gehiegi, atak normalen nahiko olio botatzen du behar, nahiko grasa dauke. Kasu honetan ate erabiltzen duzu ate, ez dakit, berezin bat, horrela. Kanetoia erabiltzen dugu, beste mota batzu bada, baina gu iken duguna laranja erara, hau oso ondo etortzen zaigu, eta, oitura duke honekin lan ikia. Nahi hartu duzu puntua, eta listo, behin puntu hartu duzkeo, beha gauza ona. Bridatin bar deu. Bai. Lehen da bizi gauza bat, astu intzaidala. Bai. Azalak enduko dio, pixkate gero guarnizio bezala. Bai. Eta barruan zerbait sartzen diozu? Bai, eske laranja nahi dut barruan sartu. Horregatik lotu baino lehenago, Bai, pentsatez, hori da, bai. Ba, hola xe. Hori da. Igual, batentzako igual nahikoa, laguntzen badiazu pixkate fin-fine Julianan moste. Bai, hori da, bai. Oso ondo. Eta ni erdia erabiliko dut, barrun sartzeko. Platera behukitzen duzu urte guztian zehar? Bai, normalen bai, izaten da, plater bat nahiko, berezia ez, ni ustez leku gutxitan ere jartzen dutela, eta, eta zuen mantentzen duzue, eta badaki hori jana duela. Hori da. Bai, leku bakoitzak, naiz dakarta geho aldatu, leku bakoitzak bere berezitasuna eukitzia ona izaten da, ez? Hori jun eta zer aurkitu jakinen gainean. Hori argi dago, dare plater batzuk ezin diela ez da ikutu ere, adibidez rabioliak iken ditugunak eta lehen indeuna arrautzana eta hori, hori kentzen badezu, jendea sarretzen da, baina... Eta rabioliz esan dut, egingo duzu egun hauetako batean rabioliaz. Bai, egingo dugu, hori berezitasuna, etxoko berezitasuna da. Hori da. Hori eta untxuk laben eta hola, baina nola oin garaia ez da, ezin dugu. Ba, gizu azte guzti honetan, Zumarrako kontu guztiak, sukaldeko errezeta guztiak, banan pasako dira eta ikasiko ditugu nola egiten dian. Baina berta junezkeo, beha hoia. Baina gutxinez, jakin nola egiten dan. Gatza eta piperra bota diogu. Hori da, bai. Eta onja, hori martxan. Bai. Eta indituta baita ere, batu beste pixka lodillo, baina... Berdin da, nola irakinin bar ditugun, berdin da pixkat. Bertan, irakiten azitzen da nien botako dituto? Nahizuna, baina garrastuzna pixka gehintzeko azukerra botako diogu. Bai. Batzutan iken dute, igual bi uretan irakin eta hola, baina... Zuk zuzenian azuker pixkatekin nien da listo. Eta ja efektu berdina lortzen dugu. Zartu ingoet? Bai, lasai. Bale, ba. Eta ni bitarten, berdura jungo naiz mosten. Julianan fin-fina, alden lehenago iteko. Bai. Kipul gorria, eizentzako eta egaztintzako eta hola beti kipul gorria erabiltzen deula. Bai. Azanario bat. Bai, arrego zitzeko eta horrela ematen dio bere ikutu berezi bat, ezta? Ondo. Eta porrua. Bai. Zuen jatetxiko kontuak ezaten egian ez, una betan, jantokia ezaten egia ez, errezetak, ze gauza ingo ditugun, ze plater dian ohitura dauketenak, tradizionalak eta hola. Baina baduzue baitare hotela. Bai, hotela eta, logelak. Azkenen, azten zehar, enpresako jendeekin eta hola nahiko ondo funtzionatzen digu. Bai. Eta, enpresetako jendea, langilek, eta, jende hori montaje egiteko kanpotik, aterritatik alemanak, edo jende hori, estilo hortako jendea etortzen zaigu. Eta, Bai, horrek aukera ematen du baitare, gauak ezain tristiak ezatia, behak afaldu, eta gero bertan gelditzen dira lotan. Beti beste bizitasun puntu bat ematen dio. Zondo, bai. Eta, horre, hotelen beti Inese onda beti... Inez, hemendik gorantziak Inesei. Bai, zaindari bezala, jendea itxoiten, eta, batzutan ez dakiz, ez da ze ordutan sartzen zen emakume hori. Bai. Baina, ni uste guztu baina gabian zetanak etorri zai egoten zan, horrela, Bai, portero bezala edo pixkat egoten zanan, eta, eta bakizu azkenen, pixka gehiago erreko deu, ja jenden oso ezaguna da. Bai, oso. Guztua juten da, Inez, simpatika, bai. Oso ondo. Eta, onja atzetia jende pixkat erretiratzen ari da pixkat, eta jende gaztea, Armando, Isabel egoten die hoteleko, gaueko kontu arduradun bezala, bai.
Eta, bueno, gero ere Marta eta Jose Luis ere gure nagusi diela, Marta hain egunerotean da lanen, eta Jose Luis... Zuek gaur egun zartzen laugarrengo generazioa sartu da, ezta? Bai. Seme-alabak martxan. Jose Manuel eta Pakitan seme-alabak. Bai. Oie, Marta eta Isabel diela etxen zuzenen oten dila egunero jendekin taola. Eta Jose Luis, bueno, beste lantxo bat, bueno, beste lanbide badauke, baina, bueno, hango kontrola eta pixka gainen oten dana ere. Ondo. Gorantziak emendikan guztiai. Gainen oten diela. Bai. Gazte jendea. Bai, danakin alkar lantalde bat sortuta hori. Bai, azkenen generazio aldaketa da, eta bueno. Behar da. Baita. Baina, bueno, indikan lehengo emakume asko dakite, nik uste behaien atzetiko indikan pixkat ibiliko diela. Bai, Esto Vicente hau gorritzen nahi da. Bai, eta uste ja momentu izango da, igual berdura botatzeko. Hori da, gaitu da barazkiak. Kipul gorria, azanari bat eta porrua. Hori da. Iepi. Horra bota. Lasai egiten utzi. Hemen dizema razio ateatzen dituzu? Bi razio di, Bi razio, izango da 800ekoa gutxiko gara eta... Bai. Erdie bakoitzako. Zara, razioa, Bai. Bai. Azkenen gero ezurratak entzen diozu eta igual aragi berez eta inbeste, baina, bueno, razio politia izan daikela. Bai, ondo. Osan da. Hori, haure jarraituko dugu. Ondo. Igual, pixka dibinaten dezala. Bai, hortan nahi nintzen, pixka gehiago zuen jotzen. Eta berdura pixka regatzen dienen, gran manierra, gorria. Gran manierra gorria. Eta ardo beltza pixka botako dio, eta laguntzeko azkenen, saltsa... Bale, eta orain gajo batzuk edo... Hori da, ale batzuk atea. Ale batzuk, endabizu pixka eta... Txurilla kendu, azala kendu. Hori da. Hori, eginean kontua kontatzen, hori, Inez da etxeko, hori izaten da, etxe berri, pakitatare bai, baina igual pakita gehiago onda zukaldian da horrela, zukaldian. Hori da, baina danak... Piskat alma, jenden aurrean ez dakit, referentzi bat bezala. Bai. Baina jende guztiak etxea etortzea eta agurtzea. Inez agurtu gabe, batzuk ez die juten, Eta nahi da urte betian junez, o bi urtean junez, nola ezagutzen gaitun guztioi, izen da guzti, Bai, hortan oso argila da. Bai. Bai, ona. Igual, plate txiki bat ematen bai azu, mesedez, Pili. Hemen txen ipiniko ditugu. Hori da. Hola. Baita ere ginen ezaten hori, alaba, logelak, batzu dituzue lehenokuak, pixkanaka berritzen nahi zaztenak, gero ez datu berriak, eta hotel berria ditzen dio una, beti berrikuntzetan. Duela, 18 bat urte, sukalde berri intzan, beste komedore bat lehendabiziko pixun, eta gero hotela ere beste gela batzu da, eta azkenen totalen ongo die, ez dakit berrogei bat helduko die. Hori da, bai. Eta bueno, azkenen ez da, gure jatetxea ez da, igual, hotela ez da, udako porratoko estilo hortakoa da, pixkat, Neguko martxan, hori da, lanak ilotuta dihoana, hori da, bai. Gero ere eskontzak egon da, batzutan kanpoko jendea etortzen bada, zerbitzu hori ematen diozu, eta... Ondo. Bueno, ja pixkat azpitia rehogatzen nahi da. Bai. Segundu baten, pixkat gehiago rehogatu, eta ja bukauko deu likorrekin, eta horrek zaborea emango dio. Hori da. Eta iken deuna da ere, pixka botatzea, ja erdi rehogata da honen, Zapore emategatik. Baina gero birrintzakon kendu iken dio, beste lakidade gehiagi hor naranjako zapore hori gehiagi ematen dio. Pixka tonua emateko. Azkenen barrun daukenak pinta honekin. Tonua eta behakin, naranjakin bat egiteko, torrela, ez? Zapore hartzeko. Zapore hartzeko. Ondo. Gran manier. Manierra. Hau likore hau da gauza betako oso goxua, bai postre gintzan erabiltzeko, eta baitare, gozo, saltza gozo hauekin, eta da. Botatzen du zaila berpiztu bezala etxen dugu. Azkenen gu ere lanen usaiekin oso familiarizatuta garela edo ardo beltza. Eta gaine platera hauek badute, zu badakizu atea laranja, bere usai berezi hori lortu berda egiten, ez? Oso ondo. Eta pixkate egosten donen, salda botako dio, eta utziko dio, ordu betetxo bat suabe. Eta gero, izekin gustatzen zaidana nahi,
berdura, beste pare bat ordu, zumo hotelen, pizkate karameliza edo asko. Atzo usakumiekin ezan zinen bezala, atea usakumien da donien, eta gero berez barazkiakin jarraitu denbora pizkatia. Eta hori izango da trukoa, gero saltsa ere, bere puntxun edo bere kremosidaden atatzeko. Hori da. Salda botatzen dio, utziko dio lanen. Oso ondo, eta bitartean ateako dituzu, beste pixatutzi horieke? Bestela atea dezakegu. Ni uste oso fin moztu dituzula eta puntu nare. Zaiatu nahiz. Ondo. Ez dire egin behar, hola xe nahikoa izan. Ondo. Hola xe nahiko daukeu, gero gainetik dekoratzen. Bala dukenduko, eta orduan, egon ingo beha mitxela zai, hau egin bitartean. Hori da, badatoz. Zauza goxua. Hoxe, azkenen esan deuna, bi orduta gero indako berdurak, maizena pixka bota dio, birrindu, eta atea zaigu. Hori da, ikusten dezu ez altza birrindu eta da gaula. Hori da. Oso ondo, zabaldingo deu. Txatu edo ez dakitez. Oso ziur nola esaten den? Trintxatu. Gaurko batikan trintxatu. Eta ez banin bada ikasiko dugu. Bale, oso ondo, urrengoago, Hori da. Da lekzioa ikasita. Hori da. Pixkanak hau laixo egik. Izenak eta aditzak ikasten. Pixkat, a ber, ze musiken deun. Bai. Hau, normalmente kamarera egiten du, zuek sukaldetik gaina? Ez, gu sukaldetik atea eta bai. Bestela, lan asko izaten da. Bai. Pixkate zurrekin kostatzen da. Bai, eta gero batzutan igual jendien aurrean iteko. Hori, bai, pixka landu dizu, bai. Hori, bai. Lasei. Eta berriz saltzan sartuko dizu, ezta? Bai, hori gustatzen zain normalen beti. Hori da. Kin eta gero. Bai. Hau ere, seitu. Bai, bango batik arrazillo bat, atea, ardilla. Egoten die lekuke, hola, jenden aurren, politia izaten da, baina, gero, igual pertsonal gehiago beharko dezu ere. Baitare, bai. Bai pare batea tokatzen bazaizu, haber ziken dezun. Hori da. Oso ondo. Eta segundu baten esku garbitu, eta enplatatu egingo dizut. Imaginatzen nahiko zehazte, guan naranja, usaia, somatzen nahi gehala, eta hori da. Oso ondo. Igual urbiltzen badia zu pixka. Bai, ni. Dezakeguna, pixka eta azpikalden jarri. Bai. Kabi moduan, ez da? Bai, hoxe, pixkat igual ere aroma hori emateko ere azpikaldetik. Bai. Hola, hoxe, razioa dana, jarriko dio. Saltxeatu. Hor, bakoitzan nahi bezala batzuta, jendea saltxa gutxikin nahi dut, beste batzuk askokin nahi dutela, eta bueno. Gutxi gura horrela jarrizko ondo. Bukatzeko, gainetik, laranjale hauek. Alnibar baten egosita darena. Hori da, pixkako oso puntu ekiko du, Eta laranja puskitak. Bai guztua, bai saltzan, eta bai jateko aukeran, oso bai bezala. Hori da. Hemen, gaurko bigarrengo platera. Ondo hasia eta pentsatzen dut gaurko honetan ere ondo bukatuko dugula. Azken ukituak izan eta berehala nator. Bai, atea daztatzea eta nola ez, hemen dauden ogi hauek. Laranja azala, juliana eran ebaki, ura eta azukrearekin irakin. Ahatea lotu eta oliotan gorritu. Barazkiak ahateari gehitu, gramanier gorria, ardo beltza eta salda gehitu eta guztia erregozi. Laranjari aleak atera, ahatea zatitu, saltzan irakin bat eman eta aurkeztu. Vicente, daztatzeko prest. Hemen digan daziko naiz? Normalen. Lanen eta gero. Hori da. Ai. Hemen dikan ez tegit zati zailena. Batu da, igual justo kontura eta ezurra hartzen dugu beti. Hori da, bai, ondo tapatu da, baina bentsen listo. Lortu dut, bentsen hau, eta ale bat, oso ikan. Vicente, kriston saltza goxu egitu dituzu, Bai. Aurreko plateran ere bai, da hori. Eta hemen betiko plater tradizionala izango da atea laranjan, baina bai ondo ikasi eta baita ondo ina, bai. Txaietzen gara bintzat. Bai, eta orain hartuko nuke aukera bat, ogi bat, hau azkeneko saltza ikutu bat emateko, baina esplikatu nola izan da. Naizuna, salbadokoa, zerealena, lau zerealena pipak eta dauzkena, zuk aukeran ikusten dizuna, gehien gustatzen. Honek enduko dio koskor bat. Ekologiko die. Eta, bueno, enpresa endaia dauke izena oin, baina gure ingurun beti panifikadore jarri bezala ezagutin dugu, eta bere garaian duela ez dakit 30-40 bat urte
elkartu ziren inguruko panadero batzuk, eta sortu zuten enpresa hau. Eta, bueno, betidaniko ogia eman digute, eta gaina betiko ogiakin kriston torrijakin egiten ditugu, eta hori jende gutxi daki, ogi arruntakin, baina barrazkoa betikoa, hori erabiltzen dugu torrijak iteko. Eta eskuminak eman, ilargiko langile guztiei. Oso lan hona egiten ditutela, eta zerbitzu hona ematen digutela gainea. Hori da oso garrantzizkoa baita, nahi danean ogila, aukerako ogila. Bizto, danak esan ditugu, beste busketa tola daztatu, ogila zoragarria, eta zuei esan, gaurko batikan agur, bihar beste zaio batekin etorriko gehala, eta zenekin da Bixentekin Zumarragan badakizue, Etxeberri, famosua da, jatetxia. Jatetxia eta hotela, ez? Gaurko bati bagoaz. Ondo izan, eta gorantziak Inez eta talde guztiei.